Proiektua iruditu zaku oso interesgarria eta nahiko berritzailea. Azken batean gu Oñatiko udaletik nola ez kultura babestu eta sustatzia da gure asmoa, gure historia jasotzia eta ondorengoei be transmititzea, ez? Eta guzti hori dana proiektu honek badako, ezta? Bere oinarritan. Baina ez bakarrik herri mailan geratzea, baizik eta helburua bai da Euskal Herri maila guztian edapen hori itxia, ez? Eta kontakizun horrek elkarbanatzea. Beraz, oso aberasgarria izan aldan proiektu bat ikusten du, eta oinarri batzuk uztartu aldauenak gerorako be pauso batzuk emun irudikaketan duen Euskal Herri mailako kultur eskola baterantz, ez?